Goizeko 3 izateko 12 minutu falta diren honetan, Ezkurdiak eta Zabaletak Altuna eta Errezustaren aurka Bilbon aste nagusia torneoan jokatu duten Asperen Adarreko finalerdiaren analisia egingo dugu. Garaipena Ezkurdia eta Zabaletarentzat izan da 22 eta 14 emaitzarekin, eta honen bestez Gasteizko Arantzatxoa atera dute gorriek. Kasu honetan Gasteizen ezin izan zuten finalera sailkatu, naiz eta Altuna eta Martijaren aurka favorito ziren. Gaurkoan ordea finalera sailkatzea lortu dute eta nahiko alde handiarekin, esan bezala 22 eta 14 irabazi dute. Eta hor, partidak gako asko eduki ditu ez. Lehenengo gakoa 6 eta 1 aurreratu dira Ezkurdia eta Zabaleta, eta nik esango nuke Altuna eta Errezustari sekula, eta sekula esaten duanean sekula, ez diedala hain partida, hain norgehiagoka kaskarrik ikusi. Rezusta asko galtzen, baina ikeragarri galtzen, asko, eta Jokin Altuna aurrean ere erasora jotzen zuen bakoitzean eta defentsan ere asko kostatu zaio norgehiagoka hasieratik, eta hortikan aurrera gero Ezkurdia eta Zabaleta ezer handirik egin gabe 6 eta 1 aurreratu dira. Gero 12. tantora iristerakoan Altuna eta Rezusta pixka bat ere hurbildu zaizkiez, hor hasia pixka bat Jokin Altunaren inspirazio puntu hori esan dugu norgehiago kasi aurretik. Jokin Altunak gaur irabazi nahi bazuen inspirazioa funtsezkoa izango zuela, alaxe izan du puntu batean, baina ez da nahikoa izan. Hortikan gainera asko urrundu dira, esan behar da Altunak eta Rezustak gaizki jokatu duten bezala, Jose Javier Zabaletak norgehiagoka ikusgarria egin duela hasieratik bukaera arte. Uste dut pilota bakarra galdu duela, eta gainera asko agindu du, asko eman dio, eta batez ere gakoetako bat pilota ezker horman sartzean egonda. Izan ere pilota asko sartu ditu ezker horman, frontiserdian jota benetan aipagarria, zalantzari gabe gaurkoan Jose Javier Zabaletak beste behin egin duen norgehiagoka. Eta horregatik ikusten dituen favorito Ezkurdia eta Zabaleta, ez azkenean banekielako Jose Javier Zabaleta ziuraski atzeko kuadro horietan agindu egingo zuela, baina ez genuen esperon ikuste Errezustak hain partida kaskarra egitea. Gaurkoan hasieratik bukaera arte ez du inungo momentutan agindu. Jokin Altunari abaguneak sortu dizkio, baina Jokin Altunak ere asko gehiegi arriskatu behar izan du gauza onerako, eta orokorrean oso partida kaskarra egin du esan bezala baina Errezustak. Gero berriz ere Jokin Altuna berpiztu egin da, hor egon dira une batzuk non amezketarrak beste tanto sorta basartu duen, ezker gantxoare oso ongi funtzionatu dio partidaren fase batzuetan, baina gero orokorrean dejadak botatzerakoan eta Ezkurdia behartzerakoan eta nahiko kamuts ikusi dugu, eta alderantziz Ezkurdiak aurrean jokatzen zionean oso kamuts ikusi dugu defentsan, eta horrek noski kondenatu egin ditu. Joseba Ezkurdiak oso partida zuzena egin du, uste dut norgehiago hasieran pilota bat galdu duela, baina hortikan aurrera uste dut ez duela bakar bat ere galdu. Zuzen jokatzarekin nahikoa izan dute Ezkurdiak eta Zabaletak irabazteko, eta beraz Bilboko aste nagusia torneoko finala jokatuko dute Peña Bigarrena eta Mari Ezkurrenaren aurka hain justu ere ordezko sartu diren bi pilotariak, bi aurrelariak izango dira final horretan. Ezkurdiak eta Zabaletak 22, Altunak eta Errezustak 14, hauxe izan da gaurkoz esan behar genuen guztia. Hurrengoan gehiago izango duzuek Kirolunea YouTubeko kanal honetan, bitartean on izan, agur.